Bueno, ba, hemen aurkeztuko dizuet gure ibiliko nire lehenengo ataza. Eta, bueno, hemen hau da nire portfolioa, Genialin egitea erabaki dut. Eta, bueno, aurkeztuko dizuet irakasle taldean elkarlanean egoteko eta ondo komunikatzeko, ba, erabiltzen ditugun erramintak. Bat dan komunikatzeko erabiltzen ditugun erramintan, bat den elkarlanean aritzeko erabiltzen ditugun tresnak, eta bat den sortu dut infografia bat, netiketa batzuekin, errespetua tratatzen dutenak, zeren eta bitartekari digital bat, baten bitartez komunikatu arren, ba oso garrantzitsua da gure artean errespetua mantentzea eta gure bizitza normalean jokatzen dugun moduan ere edo agian hobeto ba egitea. Zeren eta egoera digital batean, ba, ez daukagu, adibidez, ba, email batean ez dugu ikusten bestearen aurpegia, eta orduan azkenean gerta daitezke, ba, arazo txikitxo batzuk, ba, ondo ulertzen ez garelako. Orduan asko zaindu behar da, ba, besteak errespetatzea eta hori. Orduan, ea zer iruditzen zaizuen guk hemen Txurdinagan erabiltzen ditugun tresnak informatikako mintegian eta hain zuzen ere plataforma garatzaileen goi mailako zikloan. Orduan, hasteko hemen komunikazio atalean, ba, bueno, jarri ditut adibide batzuk guk gehien erabiltzen ditugunak, eta bat dira WhatsAppa, posta elektronikoa, Meets eta Google Calendar. Gehien bat, gero ere beste tresna batzuk dauzkagu, baina gehien bat horiek dira erabiltzen ditugunak. WhatsAppa, ba, badaukagu WhatsAppeko talde bat, eta hor, ba, abisuak edo adibidez bilera batera berandu helduko naiz, ba, WhatsAppan jartzen dut. Eta beste lankide batzuekin, beste irakasle batzuekin, ba, partekatzen dut talde bat, edo partekatzen dut irakasgairen bat. Ba, azkenengo momentuan igual jaso dut ikasle baten mezu bat esanez ez dela etorriko, edo tutore moduan, edo ba, gauza azkar horientzako WhatsAppa erabiltzen dut nire lankideekin. Jakinda haiek horrekin ondo daudela eta ez zaiela inporta WhatsAppetik nirekin hitz egitea, eta errespetuz, hau da, ez badute, ez badidate kontestatzen edo denbora luze ematen badute, ba hori, ba erantzuteko, ba bueno, nik lasai nago, zeren eta azkenean haiek agian momentu horretan ez daude lanean. Ba, adibidez, nik koordinatu behar naiz goizeko irakasle batzuekin eta ni arratsaldez lan egiten dut. Orduan, claro, gure ordutegia ez da berdina. Orduan, ba hori, mezua bidaltzen diet, haiek utzi banaute eta baimena eman badidate, baina lasai asko sartu ze agian ba lanpetuta daude edo bere ordu libretaz, ba, gozatzen ari dira. Gero, posta elektronikoa, ba, ja bada komunikazio formalagoa edo agian mintegi osoko informazioa denean, edo ja idatzita utzi behar dugun zerbait azaltzeko edo azalpen luzeak emateko, ba, ja, posta elektronikoa erabiltzen dugu. Gero, Google Meet, ba hori, ni hori nire ordutegia bada arratsaldez. Ba, koordinatzeko, koordinatzaile batzuekin, edo goizeko irakasle batzuekin, haiek goizez lan egiten dute. Ba, batzutan ezinezkoa bada aurrez aurre gelditzea, ba, Google Meet bat egiten dugu eta agian haiek hemen daude ikastetxe eskolan, eta ni ba, etxetik egiten dut bilera. Eta hori errazten du asko, ba, gu harremanan egotea eta koordinazio eta komunikazio hori, ba, ondo joatea eta guztiok, ba, jakinaren gainean egotea gai batzuen inguruan, eta bakoitzak, ba, flexibilitatea izatea bere ordutegiarekin. Eta bueno, Google Calendar, ba, batez ere bada, ba, bilera bat daukagunean eta presentziala izan behar denean, ba, hor apuntatzeko edo ebaluazioak edo beste gauza batzuk, ba, jakiteko, ba, data horretan egin behar direla. Edo adibidez, ba, ikasleekin ere, bueno, gai honetan galdetzen zen gure artean, baina ikasleekin ere, ba, bilerak egiteko, ba, asko erabiltzen dugu. Gero, hori bada, ba, lehenengo atala bat zen komunikatzeko eta koordinatzeko. Baina gero ere, azkenean, gu bagara talde bat, talde lana egiten dugu, eta gure lana, ba, hobetzeko asmoz eta eraldatzen dugu. Baina ez gara hasieratik, ba, adibidez, irakasgai bat prestatzen guztiok hasieratik ez. Joaten gara beste lankide batek prestatu duena moldatzen eta hobetzen. Orduan, ba, nola egiten dugu elkarlan hori? Ba, hasteko, Moodle, bale, Moodle oso garrantzitsua da, ze irakasgai bakoitzeko eta talde bakoitzeko badago Moodle bat, baina adibidez ni ere banago sartuta nire ikaskideen Moodleetan, nire irakasgai berdina ematen dutenen Moodlean. Eta horrela, konturatzen naiz haien erritmoaz, edo zerbait berria sartzen baduten, edo mezuren bat bidaltzen badie nire lankidea ikasleei, eta orduan nik zerbait gogoratzen dut, edo dena delakoa, edo dudaren bat baldin badaukat, ba han begiratu ahal dut. Eta ere, ba, erabiltzen dugu biltegi moduan, guk prestatzen dugun materiala hortxe egoteko. Orduan, irakasgai bat berria, urte batean irakasgai berri bat daukazunean, topatzen duzu aurreko irakasleek gorde duten guztia, eta hori eraldatu dezakezu. Bale, gero, adibidez, Googleen Driven, ba, adibidez, aurten, ba, ikaskide bat, osea, bai, lankide batekin, sortu behar izan dugu, irakasgai berri bat, segurtasun arlokoa, optatiba zena, eta bera euskaraz eman du goizez eta ni arratsaldez. Ba, bueno, egon gara, elkarlanean eta sortu dugun material guztia, Google Driven bitartez egin dugu, ba, ni hasteko, bera eraldatzeko edo kontrakoa. Eta horrela joan gara, ba, gure ideiak finkatzen eta materiala eta praktikak sortzen. Gero, horretaz aparte, ziklo bakoitzeko badaukagu, karpeta bat konpartituta, eta unitate batean, eta hor bertan nik ikus dezaket, nire zikloan, egiten duten erronka guztiak, ebaluazioak, irakaslearen kuadernoa, ikasleen faltak, programazioak. Eta gero, gure mintegia informatikakoa denez eta lanbide heziketan lan egiten dugunez, ba, ikasleek, osea, uste dugu ikasleek behar dutela trebezia GitHub errepositorioa erabiltzen. GitHub bada errepositorio bat informatikan gaur egun lantokietan asko erabiltzen dena, orduan haiek hori erabiltzea jakin behar dute. Erabiltzen da, ba, kodigoa programatzen duzuna, ba, hortxe igotzeko eta beste lankide batek ba, eraldaketak egiteko eta dena delakoa enpresetan. Orduan, gu, GitHub ere erabiltzen dugu gure praktikak egiteko, eta hor igotzen ditugu gure ikasleak hortik hartzeko eta baita gure lankideak ere. Eta bueno, ja, amaitzeko, netiketei buruz sortu dut, bueno, hemen ikusten zen, infografia bat,. Errespetuz jokatzeko nire ustez egin behar diren gauzatxo batzuekin. Ba, adibidez, pentsatzea guztiok garela gizakiak, guztiok okertzen garela eta guztiok errespetu bat merezi dugula. Norbaitek okertzen bada edo momentu batean pixka bat borde badago, ba, barkatzea. Eztabaida bat ikusten badugu edo dena delakoa, ba, hori kontrolatzea. Besteen pribatasuna esaten badigute ez dutela, ba, zerbait publikatzea nahi, edo haien mugikorra eman nahi, edo WhatsAppetik gurekin hitz egitea, ba, hori errespetatzea. Eta errespetatzea besteen denbora eta besteen denbora librea baita. Eta bueno, honekin amaitzen dut aurkezpen hau. Eskerrik asko.